Herria astekaria da, iparraldeko astekaririk zaharrena. Eta argia, zeruko argiaren ondotik, Euskal Herriko zaharrena ere bai. 70 urte bete ditu aurten. Guillaume Irigoyen erredakzioan izan da eta irakurleen iritziak ere bildu ditu. Herria astekaria 70 urte hauetan ez da baitezpada kioskoetako astekaria, benen etxe txokoetako astekaria. Hortako txoko-txoko ibiliko gira egilearen txokoan eta irakurleen txokoan. Herriak 70 urte, eran nahi du zu sortu baino lehen jada hor zela. Aspalditik hortzen bai, 1954 sortua da, behaz pentsa. Herriaren indarra herrietan da. Bai, hori da, eta guk hori meiten dio lehentasuna, herriko berrieri, herrietako berrieri, berri tipi eta zinez, urbiltasun hori. Eta irakurleak hasik berriketari ere da. Bai, duta ikabe, batzutan nahi balimado zerbeti hori igortzen du, tokiko euskaran, bere euskalkian. Hemen gira Senpereko lagaldean eta herriaren irakurle handara bat atzeman ditugu, adibidez ze irakurtzen duzu lehenik herrian? Herriko berriak, nik nun behit. Herrian herriko berriak? Herriko berriak, Senperekoak, biztan dena. Ikusten dut aierako berriak, seme bat aieran dut, azpaneko berriak ere. Beste bat azpanen duzulako? Beste bat azpanen dut alakoz. Familien itzulia ina dugu? Hola, itzulia. Neri interesatzen zait hori euskaraz irakurtzea, nire euskara hobetzeko. Nik niri gehiena interesatzen zena da sozial eta ekonomikoak eta historikoak. Rubia eta pilota gainez gain pasatzen ditut. Lehemiziko horrelea aldi horoz. Eta ere editoriala, izan dadin peio zorazguia edo jamatit dirazar edo zeinek eginik ere. Emaztek lehitzen dute herria? Ta nola, biztan da bai, eta kasik burutik buru nik eran ezake. Xalbo pilota, aipatzen eginen pilota, nik ez, pilota pasatzen dut askifite, behinen. Bestela bai, burutik buru. Beste 70 urtez? Araiz, kusiko. Eta zu kondari, adibidez. Ale. Biga izanen gira, kondatzeko.